nire izena Sandra Urraurdien da, Deierri Aranekoa naiz eta ikusentzunezkoetan eta argazkilaritzan lan egiten dut. Nire kabuz autonoma bezala proiektu ezberdinetan eta nik neu sortutako proiektu batzuetan ere bai. Proiektu ezberdinetan egiten dut lan proiektuka hain zuzen ere, beraz oraintxe bertan nire kabuz Pueblerinas proiektuarekin nabilanean beste kide batzuekin sortu dugun proiektu propioan, baina aldi berean beste gauza asko egiten dituz, ez? Baina egia da guztiek landatasuna edo landaremuan egindako proiektuak direla eta kulturarekin erlazionatutak daudela. Hasi nintzen duela 4 urte modu profesionalean, 2021 batean Handiako mankomunitateak proposatu zidan Handiako landaremuko emakumeen dokumental bat egitean. Nire lehenbiziko dokumental profesionala izan zenez, eta momentu hartan autonoma egiteko diru laguntzak eskaini zizkidaten, emakume gazte eta herrikoa izateagatik, eta diru laguntza horiei esker eta Handiako mankomunitateak emandako babesarekin eta impulso horrekin erabaki nuen, hastea bide honekin. Egia da, nuela oso ideia negatibo bat eta nahiko mugatua ikusentzunezkoen munduan arlo profesionalan zauden aukeren inguruan. Ez nuen inoiz referenterik izan, herri txikietan edo landa eremutan ikusentzunezkoetan lan egiten zuen proiektu txikiagoen inguruan. Orduan nik ez nuen horren erreferenterik eta oso galdutan nintzen, ez? Atera nintzenetik gaur egun arte, 9 urte pasa dira, eta 9 urte hauetan nire burua ezagutzearen ondorioz eta nagoen lekura iritsi naiz. Baina, eta gaur egun esan dezaket, oso argi dudala eta ikusten ari dudala landa eremuan lan egitea posible dela eta ikusentzunezkoetan eta arlo artistikoetan eta kulturaletan ere badagoela lekua guretzat. Nik beti esaten dut niri herri txiki batekoa izateak kendu baino asko eman didala. Ze Mexikon ego nintzenean bidaiatzen, konturatzen nintzen, Mexikon ego Bartzelonan o Iruñan bertan ni bezalako jende asko dagoela, baina Deierri Aranean ni naiz ia bakarra ez. Orduan Deierri Aranean eta Handian eta Lizarraldean bideoak eta argazkiak behar dituzte, eta behar dituzte ere profesionalak, hemengo profesionalak. Orduan uste dut hori diskurtso hori aldatu behar dugula eta ikusi behar dugula gaur egun posible dela nahi duzunaren inguruan ia lan egitera zure herrian. Pueblerinas proiektua duela 5 urte jaio zen, Ainibarren nire lagunak oso satxerak dira eta kultura arloan eta feminismoan asko mugitu izan dira eta hortik ezagutu gara eta gaur egun gure pasioak eta gure militantzia profesionalizatu dugu ere bai eta Pueblerinasekin hori gertatu da, ez? Duela 4 urte hasi zen udako jaialdi bat bezala, non feminismoa, kultura eta emakumeak eta landatasuna ardatzean zauden eta oso ondo joaten ari zen eta urte honetan programa Innovako diru laguntza bat jaso dugu, proiektu bat garatu genuelako, non Pueblerinas Encuentro zabaltzen genuen beste bi ardatzetara badirela Pueblerinasen la onda eta Pueblerinasen akzion.